etapa gainditu ditugu dagoeneko Bizkaia itzuli honetan, azkenekoa falta da, taldea protagonista izaten ari da, eta zu sailkapen nagusian ondo kokatu zaude, lehen euskalduna zara, eta supongo gaurkoaren ostean, biharkoan, zure maiot polit hori, euskaldunko txapeldunaren maiot hori, erakutsi nahiko dezula. Gaurkoa lehenengo, nola junda eguna bi etapa kontuan izan da? Lehenengo etapan gauzak ondo joan dira, bi eraso jo ditut, baina ezin izan dut bakarrik joan, eta azkenean pelotoi handi bat ailegatu gara, eta bigarren etapan segundu bat ez galdu dut, eta gauzak horrela dira, eta espero dugu bihar irabaztea. Cardonalen erorikoarekin goizean susta hartu duzu? Bai, ikusi dut, abisatu diot, eta Cardonak egorri, eta oso gaizki. Osea, zelako mia hartu du. Arratsaldean ondo junda, ja biharkoari begira gogorra izango da, menate gogorra haude, taldea indartsua dakazue, Iker ondo ari da gorakazue ere, aukera honditza daude jokatzeko bihar, eta baten alde inbarko dezue? Egia esan da, ez dut ezer ikusi, biharko etapa, eta Ikerekin egia da ondo gaudela, biok. Ez dakit zer egingo dugun, adibidez, Iker eraso jo egingo du lehenengo eta gero ni, edo alrebez, eta espero dugu irabaztea. Segundu gutxiren bueltan erabakiko da itzulia badirudi, Bai, segundu gutxi edo puestoekin izango dela. Sortean bihar. Eskerrik asko.